Suposatzen du, Euskaran alde dagoen jende guztiarekin alkar bizitze hori, egun horiek. Eguna 15 hori izaten da oso potentea. Eta Euskaran aldeko oihu erakargarri bat, ezta? Bermion euskara gara. Elgoibarren euskara gara. Gasteizen euskara gara. Olaztin euskara gara. Ondarrun euskara gara. Ortuellan euskara gara. Irunen euskara gara. Durangon euskara gara. Mendillorrin euskara gara. Arrotxapean euskara gara. Aian euskara gara. Zaian euskara gara. Lezaman euskara gara. Atletiken euskara gara. Atletiken korrika gara. Lezaman euskara gara. Kapa.